Kaixo, ardia naiz. Tamaina ertaineko animalia naiz. Beltza naiz. Nire familian badira zuriak direnak ere. Behin batean, paseotxo bat ematen, ardi batzuekin topo egin nuen, eta badakizu ezer. Ardi basatiak, gizakiekin bizi ez direnak, marroiak dira. Belarri handi eroriak ditut, eta entzumen bikaina. Nire begiekin hainbat kolore bereizteko gai naiz. Beltza, gorria, marroia, berdea, horia eta zuria. Beste kolore batzuk ordea ezin ditut ikusi. Morea, laranja edo arrosa adibidez. Ile gizkurra dut. Gizakiek nire ileari artilea deitzen diote, eta arropa egiteko erabiltzen dute. Nik ez dut adarrik, baina beste ardi askok badituzte eta harrenak benetan ikusgarriak dira batzuetan. Belarra jatea pila gustatzen zait. Denbora asko ematen dut belarra ondo murtsikatzen. Taldekoia naiz. Nire familia eta lagunekin egotea gustatzen zait. Bakarrik geratzen banaiz, oso urduri jartzen naiz. Horregatik, gutako bat mugitzen denean, beste guztiek jarraitu egiten diogu azkar-azkar. Euskal Herrian, gutako familia ugari bizi gara. Agian, gure izenak entzun dituzu. Latxa, Karrantzakoa edo Sasia beste askoren artean. Hemengo gizakiek nire esnea hartzen dute. Horrekin, gazta eta postre ezberdin asko egiten dituzte. Jogurta, mamia edo izozkiak adibidez. Ara begira, nire familia badoa, beraiekin noa ba. Probatu alduzu inoiz ardi esnearekin egindako jogurta edo izozkia? Agur!